Arratsaldeon jaun Andreok eta ongi etorri parte hartze internazionaleko zientzia topaketa unibertsalera. Piztu konferentziaren iraupena 50 minutukoa izango da, atsedenaldirik gabe. Segurtasun kontuengatik, islaria eta ikuslegoaren arteko interferentziarik ez jasotzeko, telefono mugikor eta beste edozein aparailu elektronikok hegaldi moduan edo itzalita egon beharko dute. Kongresuan zehar, jesarrita egon behar duzue, formal, eta garrantzitsua da gerrikoak ondo jarrita izatea, frakek euren tokian jarraitu dezaten. Zuen objektu pertsonalak aulkien azpian gorde ditzakezue, alboetako pasilloak garbi utziz. Ez beharren bat gertatuzkero, larrialdietarako irteerak hor daude. Eta hor ere bai. Hor ere eta hor. Hementxe, hantxe, hortxe eta hor. Eta hor. Zientzia topaketa honetan zehar egingo diren esperimentuak oso arriskutsuak dira. Ez saiatu zuen etxean egiten. Ez da zuen lagunen etxean ere. Ez da parkean. Ez da komunean. Ez egin. Naiz eta gurasoek mesedez eta harren eskatu. Zuen gurasoak zaindu behar dituzue. Jaun Andreok, ongi etorri, piztura! Bai. Bueno, eskerrik asko jaun Andreok, ni saioa naiz, saioa Etxeberria. Eskerrik asko zientzialari guztioi saio honetara etorri izanagatik. Bueno, saio honetara eta... Saio honetara... Dakizunez hemen biltzen gara Euskal Herriko, munduko zientzialari importantenak, Adibidez hemen dugu Henry Katzon doktorea, txalotu dezagun. Bai. Txanpon karratuak asmatu dituen asmatzaile eta zientzialaria. Horrela lurrera erortzean, bertan geratzen dira txanpona! Txalo zaparra handia beraren txal! Eskerrik asko, jazta, txupa kamaraz. Zer esan? Eta hemen dugu Richard Ikeri! Urtean behin bakarrik erabili behar den zaboi asmatu duen zientzialaria. Agurtu, Richard! Bai, higo besoa, higo jitsi besoa. Eskerrik asko, Richard Ikeri! Eta zindu sinetxe. Etorri da Charlie Trona! Ongi atzaude, Charlie! Bueno, Charlie optikan aditua da. Begiak inor baino gehiago aztertu ditu. Bere ikerketak ongi baino beto ikusteko egiten ditu. Charlie Trona alegia doble ikusten du, Charlie Trona! Ez aitezu titu, badazpada zerortzeko, Bueno. Ikusten dut gaurko kongresuenek zuen arreta ditu duela, eta ez da gutxirako ere, gaur zuen aurrean zientzia buruzgorra jarriko duen asmakuntza bat aurkeztu behar baita, eskenatokionen gainean. Mike Alapuntu Abel doktore ospetsuak mundua irauliko duen makina bat asmatu duelako eta gaur primizian zuen aurrean aurkeztuko baitu. Noski, Mike doktorea oso lanpetuta dabil, bere okupatutako agendan tartetxo bat egin digu. Imaginatu, denbora guztian ikertzen eta esperimentuak egiten. Horregaitik, ziur Mike doktoreak bizar handia duela. Bai, luze eta txuria, zientifiko guztiak bezala ze. Eta betaurreko txikiak, begiak nekatuta baitituzten, beste atomo eta partikula miatxagatik. Eta buruzoiak dira. Ziur Mai doktorea ere buruzoia dela. Beste pentsatzea zere, ia eta guztir hori zailgela. Barkatu, Espontánea. Kaixo. Bai, eta zu nor zara, Hau parte hartze internazionaleko topaketa, zientzia topaketa unibertsala da, piztu? Bai, hau zedan ezka, baina alde mendik, doktore baten zain gaude. Mike L.Z.Abel doktorearen zain alegia. Mike L.Z.Abel doktorearen zain? Hori zebera, zientzia buruzgora jarriko duen doktorea. Bizaran diduna, hilerik gabekoa, beta horreko duna, horrela izan bardu, horrela baitira denak, eta ez pentsamengoa denik, Izen horrekin behintzat, iparralde Dakotakoa. Dakota. Bai, izen ingelesa, Dakota! Hain iazmatu duzu una beruz, Nik izen ingelesa daukat? Ez, zuk ez, Mai doktorea. Hala,
aldemetik. Ni naiz zu bilatzen ari zaren doktorea. Baina nola izango zara zu Michael Abel doktorea, mesedez. Neska zara eta gainera euskaldun peto-petoa ikusten dudanez. Bai, ni naiz, baina ez naiz Michael Abel doktorea, baizik eta Mikele Zabala doktorea. Kaixo. Eskerrik asko. Benetan ari zara? Bai, ni mundua irauliko duen edo mundua hankaz gora utziko duen makina asmatu dut. Eta zure bizarra? Zure betaurrekoak? Zure doktore karneta? Badu bada, guapa. Konferentziarekin has naiteke? Eskerrik asko. Kaixo, atxaldeon. Bueno, ni Mikele Zabala doktorea naiz. Ui, ikusten dudanez jendea ditua etorri zarete ona. Charlie Tron, eskerrik asko etortzagatik. Eta, Richard Ikeri, eskerrik asko. Eta Henry, bonjour, holala. Bueno. Nire azken asmakuntza aurkeztera nator, bai? Jakimina, pizteko makina, edo ez jakintasunarekin bukatzeko makina. Ba, tira, doktorea zara, tori. Eta diozu ez jakintasunarekin bukatzeko makina bat asmatu duzula, ezta? Jakin mina pizten duena. Eta nola da hori posible, Zeinik lagundu dizu hori egiten? Jeffrey Gorifikok. Howard Asolak. Terri bera izan da, ezta? Terri bera. Saioan ni neuk bakarrik asmatu dut. Gero bakarrik. Eta zior funtzionatzen duela, ez jakintasun handia daude hortik kanpo. Zior guztiekin bukatu dezakela? Ixo, nahi badezu frogatu dezakegu, Zientzilari gustatzen zaigun bezalaxe. Froga empiriko praktiko bat, eginez. A ber, ez jakintasunarekin bukatzeko makina nirekin erabili nahi duzu orduan? Bai horixe. A ber, nik asko dakizkite, oso zaila izango da nirekin funtzionatzen duela erakustea. Ondo da saioa, galdera bat egingo dizut. Ui, nahi duzuna. Zenbat da, Bai? lurretik, Bai. ilargiraino, dagoen distantzia. Ba, lurretik ilargira dagoen distantzia, ilargitik lurrera dagoen berdina. Piztu! 384.400 kilometro. Oi? Eskerrik asko. Eskerrik asko. A ber. Baina, ez. Benetan zuk asmatu duzu? Bai. Ez. Baina, nola da posible? Euskalduna zara, ez duzu bizarrik, ta neska zara? Eta? Emakumeak ere badugu zientzian lan egiteko eskubidea eta egiten dugu. Ja, badakite, baina ez didazukatuko historian zehar gizonezkoak izan direla zientzian aurrera pausoak eman dituztenak, Hori ez da egia saioa. Bai? Emakume zientzilari garrantzitsu asko egon dira munduan. Hipatia, Bat, Rosalind Franklin, bi, Marianne Pierret, 3. Marie Curie. Marie Curie! Hori zaldaz eskaletan egiten den hori, Marie Curia. Ez dakizu zein den Marie Curie? Nobela 2 aldiz irabazi duen pertsona eta emakume bakarra. Piztu! Mikele. Non dago Mikele? Ikusi duzu Mikele? Ui! Bonjour. Mikele ta jantzi hori. Zientzia kongresua da, ez moda kongresua, lastan. Zugatik makina martxan jarri duten emakumea zaga? Bai, saioa, Badakizu nor naizen? Ointxe bertan Marie Curieren inguruan Horixe naiz ni. Marie Curie. Bonjour. Zuzarela. Hori berori. Orain dela 150 urte jaio nintzen, eta geroztik makina barruan egon naiz norbait niri buruz galdetuz gero, niri historia kontatzeko prest.
150 urte makina barruan, baina zertzen zabitzei jalen Ezin dizut erakutsi. Baina, ezin bueno, dut hor erakutsi. zaudela galdetu idazu nahi duzuna. Nik ez dute zer galdetzeko. Zure, Mikeleren gauza izan daudena. Bera tematu da saltzen emakumeak ere zientifikoak izan gaitezkela, eta horretan dabil obsesionatuta. A ber, ni badakit ala dela, edo nor jun daiteke unibertsitatera ikastera, baina din. Benetan diozu? Edo nor jun daiteke unibertsitatera ikastera? Bai. Mundiala benetan diozu? A ber, Marie Curie, zu zientifika zara, ez zinen unibertsitatera joan ala? Ez, beste garai batzuk ziren. Ni Varsovian jaio nintzen. Varsovian, taberna batean, gaixoa. Ez jakintasun handiak dituzuzu saioa, ez? Varsovia Polonian dago hiri bat da. Eta garai hartan emakumeak ezin genuen unibertsitatera jun. Egia esan gazteak ukatuta zeukaten fisika eta kimika ikastea. Agintari boteretzu maltzurrak zeuden boterean eta nahiago zuten herritarrak ikasi gabeak izatea. Jakin badakigu, erresagoa dela ikasketak ez dituen norbait manipulatzea eta manejatzea ikasketak dituena baino. Horregatik oso garrantzitsua da ikastea. A ber, orduan ez dute zer ulertzen. Non ikaste zenuen? Unibertsitatean ikastea debekatuta bazegoen? Hori da politena, etorri nirekin. Nora? Gauero. Gure aitak irakasten ziguen. Eta unibertsitate ibiltariak existitzen zela ere esaten zigun. Fisika, kimika, poloniera eta historio ikasten genituen. Eta gela txikienetan ere ikasten genuen. Eta zaratari txikienak beldurtzen gintuen polizia izango zelakoan. A ber, ez dute zer ulertzen. Zientzia ikastea gustatzen zitzaizuen. Ez ari inori gustatzen, ez da baten interesgarria. Hori ez da egia. Hori ez da egia. Zientzia kilikagarria, kitzikagarria eta zoragarria izan daiteke dena da zientzia. Aitak egiten zizkigun esperimentuetako bat ikusi nahi aldezue? Hemen gaudela, ez? Ondo da, esperimentu bat egingo dugu. Zatoz saioa. Bueno, Begira. Ikusten dituzue, hemen dauzkadan 4 likido desberdin hauek? ez gara itxu, Gorria, horia, marroia, purple. Oso ondo. Eta ikusten alduzu, kolorerik ez duen likido magikoa? Txiza. Ez da txiza. Ui, ez da txiza, Likido ez da magikoa txiza. dela jakitearekin nahikoa duzue. Uien, ze misteriotsu jartzen den. Galdera bat egingo dizuet. Bai, a ber. Zer uste duzue gertatuko dela? Bai, Likido horia bai. eta likido gorria nahasten baditugu. Zer uste duzue? Oso ondo, Laranja. txalo bero bat neskatuarentzat, mesedez. Oso ondo. Eta beste galdera bat egingo dizuet. Zer uste duzue gertatuko dela? Bai, Kolorerik duen likido bat, bai. kolorerik ez duen likido batekin nahasten badugu. A ber, Barkatu? Argituko dela kolorea? bai. Bagoazen froga egitera, mesedez. Baina zu hau egiteko zuen laguntza behar dut, beraz, hitz magikoak esan behar ditugu. Bai. Lehenengo ni eta gero zuek. Eta ni. Beraz, piztu. Piztu. Bererere piztu. Uxe zaila. Piztu. Eta magiaren energiari. Eta magiaren energiari. Txistu. Txistu. Ea ba, zer gertatzen den? Kolore aldatzen da. Ikusten nola kolorez aldatzen den? Mago ere bazara. Ez da magia saioa, zientzia da. Ai, eta kristo negarria, sartu zaita hau ikusita. Ezin dezu hau edan. Erabili dugun likido magikoa lixiba zen, sodio Ui. hipoklorikoa. Orduan Eta ez. likido hau nahastean pigmentuen estruktura molekularra aldatu egiten da, eta horregatik kolorez aldatzen da. Ui, ze arriskutsu. Baina ez interesgarri, Eta hau, Polonian... Zer da hori? Polizia! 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 Itzuli makinarekin zure garaira! Polizia! Ah! Polizia, non? Mari! Mari Curie! Mari!
Mikele! Orain baldakizu zein den Marie Curie? Baina, Marie Curie zu zinen, eta makina barruan zegoela esan dit, eta polizia zetorren, utzi dazu ikusten... Ezin dizut barneko funtzionamendu erakutsi, sekretu profesionala. Baina utzi dazu ikusten, makina nola funtzionatzen duen ikasi nahi dut, eta Mariri zer gertatu zitzaion jakin nahi dut. Ikasi nahi duzu? Jakin nahi duzu? Nire makinak funtzionatzen du! Tira, esan moldeo baino ez da, hitz egiteko erabat. Bai, baina, ez aizu harrigarria iruditzen Marie Curik aurreztu zuen diruarekin Parisera joan izana. Ez, Paris ez, taberna batean jaio zela esan dit, Varsovia derrelako zozer, ez diote zer ulertu. Eta polizia baki gaitu esperimentu bat egiten genbiltzenean. Debekatuta zuten garaian zientzian ibiltzea. Horregatik Marie Curik eta bere aizpek aurreztu zuten diruarekin Poloniatik hande egin zuten eta Parisera juntziren. Eta Marie Curik fisika eta kimika ikasten hasi zen etzekien hizkuntza batetan. Frantsesez. Oh, mon amour. C'est increíble. Hola la. Hola, zer moduz? Ez, hola la. Hola, zer moduz duz? Qu'est-ce que c'est? Oh, je ne sais pas. Pa. Pepa. Oink. Pa. Mua. Mua. Eta mua. Pa ematen zutela musu? Bai. Han Marie Curik bere senarra izango zenako Pierre Curie ezagutu zuen. Fisikari aparta, gogoratu. Pierre Curie. Puah. Ez, Pierre Curie. Puah. Pierre Curie. Baietz, Pierre, baina puak nazka, oin ere maitasun kontuekin aziko zera? Ene maite, azko maite zaitut, maitasun gozutxu bat. Ez, Zintza kongreso bat zela pentsatzen nuen, les bazkalosteko pelikula frantxez, ñoño, horietako bat. Baina maitasuna polita da, saioa. Bai, baina El amour c'est très joli en la ciudad del amour. La la la, la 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 la. Eta Marie Curik eta Pierre Curik asko maitatu zuten elkar. Eta Parisko laborategi batzuetan, ikerketa ikaragarriak egin zituzten. Eta horrelako laborategi batean, aurkikuntza paregabeak. Ezertarako bali zuten aurkikuntzak fijo. Ixo, hori ez egia. Ai, Garai eta hartar gero. arte ezagutzen ez genituen, bi elementu aurkitu eta izendatu zituen Marie Curik. Bata, Polonioa, bere herriagatik jarri zion izen hori, Taberna hura, bai? etzela taberna bat, eta bestea erradioa. Eta bi elementu hauek, izpi berezi batzuk jaurtitzen zituztela ikusi zuen. Erradioaktiboak zirela. Baldakizu zer den erradioaktibitatea, saioa? Ez du jakin honi zer dena radioaktibitatea. Zu baitanik ez, klaro. Baina horrek ez daki, hori da, horrek ez daki, azaldu erarentzat, eta pizkat altu badazpada guztiok entzuteko, Ondo da. Bueno da. Adi, Adi. Ni badaki baina. Munduan dauden gauza guztiek atomoz osatuta daude. Nire usoki da ere? Bai, zura utzokideare, dena atomoz osatuta dago. Zer dira atomoak? Atomoak oso partikula txikiak dira. Ezin ditugu begiz ikusi. Marie Curiri esker, badakigu atomo hoietako batzuk ez egonkorrak zirela. Horrek zer esan nahi du? Osastunak direla, ez da esken nire usoki da oso tipastuna da. Beti hildabiltzapa ematen. Ezin berarekin igo gailuan igo, 30 minutu ematen ditu atean izketan. Ez alda radioaktiboa izango, ez da, eske... Ez, lasai. Honek esan nahi du polonio eta radioatomoak izpi beretzi batzuk jaurtitzen zituztela, izpi ikusezin batzuk. Espek uste zina, gari gezurra izan behar, zientzia fikzioa da, guztiak dakigu ikusten ez ditugun gauzak ez direla existitzen. Zientziak demostratzea nahi, neba zu hori ez dagia, baina... A ber, Mikel, txiki-txikidatik esan digute ikusten ez ditugunak ez dira existitzen, Mamuak, espirituak, beraz gauza ikustezinak ez dira existitzen. Zientzia kontrakoak dio. Zientzia kontrakoa dio. Ze listilla dan, demostratu, Ondo da? Ondo. Flipetan gelituko zarete. Bota. Ointxe demostratuko dizuet. Venga. Bale, noa. Tira. Pentsatzen nau. Jup. Ondo da, bale. Puzker bat bota. Zer? Puzker bat bota zientziaren izenean. Puzkerra ezingo duzu hartu. Mikele. Puzkerra ezingo duzu ikusi. Baina puzkerra existitzen da. Puzkerra zientzia da. Ekin lagunok, bota dezagun puzkerra handi bat zientziaren izenean. Mikele! Igual ez dago kiena, Ez que emozionatzen da, kutsi-kutsi.
Bueno, Bai. hemen inguruan, Bai. airez inguratuta gaude, ezta? Ja, baina airea ez da zer, ezin dugu ikusi. Baina bai airea arnastu dezakegula. Ja, baina, ados egongo zara nirekin oso zaila dela demostratzea hemen, eta hemen, eta hor, eta hor, eta hemen txe, eta antze, eta hor, eta... bueno, airea dagoela, eh? Demostratzea nahi? Demostratzea nahi, demostratu. Tiro egingo dizut aire bala batez. Zer, Mikel, erotuta zaude... Aire bala batekin tiro egingo dizut, saioa. Mesedez oso gaztea nahi. Altxa, ez da zerretatuko. Lehenengo nire aizoka aurkeztuko dizuet, begira ze polita. Ui, Mikele. Eta zu saioa mesedez buelta eman. Eta zuek begiratu saioaren hileak, Ama, bai? asko maite zaitut, Pillo patata tortilla. Mikele, mesedez, Bat, bi, eta hiru. Oi, Begira saioa, begira. hala, mugitu da. Ikusten nola mugitu den? Bai. Honek esan nahi du nire artean eta saioaren artean, edo nire artean eta kartelaren artean zerbait mugitu dela. Eta mugitu edo jaurti den hori airea izan da. Ai, karagarria da, Begira, froga egingo dugu kartel honekin. Vale. Hartu zazu. Ez hartu zu orain ni. Bai. Saiatu botatzen, Vale. ondo apunta hau. Bat, bi, hiru. Osondo! Hola, bale, orduan sinisten dut airea badagola naiz eta zin ikusi, baina eske ni beti pentsatu dut zientzian sinetsi baino ikusi eta jakin bar zela. Aire ikusi nahi? Ikusi dezakegu? Bai, emaidazu. Ointxe nator, Bai. Ointxe nator. Ui, ze interesgarri. Lehenengo nire gauza berezia bete behar dut. Ui. Eskerrik asko, bidai ona izan. Zuri, eskerrik asko zuri. Begira, saia, begira. Begira nola airea mugitzen den. Hala, eta Begira zirkulak ateratzen dira, iristen dankea. Bi amaiozu Charlie Troni. Eta Henry. Eta Richard Ikeri. Baina, txikia da, ez? Handiagoak gustatzen zaizkizu, saioa? Beti, Mikele. Beti, Ondo ez da. que ze galdera da hori, Ba nire izoka handia aurkeztuko dizuet. Flipetan geldituko zarete. Ikusiko ez zute. Beteta, Ai. eskerrik asko. Ziburduri. Bidai ona izan. Zuri maitea. Bueno. Tatxan! Begira. Hala! Hala, Begira! Bai, saio. Guai, karagarria da, Venga, azkena! Vale. Bonita. Bale, orduan. Atomo radioaktiboak izpikuste zeinak ere bidaltzen dituzte? Bai, Ui, baina ikuste zeinak izan da, ni beti pentsatu dute erradioaktibitatea arriskutsua zela. Ezin erradioaktibitateari kea jarri airearekin bezala ikusteko? ez erradioaktibitateari ezin zaio kea jarri. Baina ez du minik egiten. Mina egin dezake gaizki erabiliz gero, baina Marie Curieek hau aurkitu zuenean, etzekin zein puntura arte zen kaltegarria osasunarentzat. Aizu, eta makina erabiliko bagen hau ikusteko? Erradioaktibitatea ze kalte egin ditzaken ikasi nahi dut, eta ez dakite behar bada, igual. Makinari energia gehiago geratzen zaio beste bidaitxo bat egiteko, ez? Ea ba. Ia ba. Ui! Mikele, Ondo da. Historiotxo bat kontatiko dizuet. Etorri honea, saioa. Baina susturik ez, Ez, susturik ez. Vale. Jarri eskua nire gainean. Bat, Bat, bi, hiru, piztu! Lan atxeden barik erlojuak margotzen, beinta berriz pintzelak zupatu radioan busti ondoren, horrek arriskurik daukan inork ez digu esaten. Denbora igaro ala ez
hartzen. Bada garaia aldatzeko, kontzientziak pizteko, guri gertatu zaiguna, ez da errepikatuko, guretzat berandu da baina, ez da berriz gertatuko. Makal gaude denok, hainbat traba bidean, salatu ditugu nagusiak egiaren izenean. Argi dugu ez dugu etxiko, justizia lortu artean. Lehen urratsa eman dugu langileon osasunean, honi esker bermatuko dira guztion eskubideak. Bada garaia aldatzeko, kontzientziak pizteko, guri gertatu zaiguna, ez da errepikatuko, guretzat berandu da baina, ez da berriz gertatuko. Bada garaia aldatzeko, kontzientziak pizteko, guri gertatu zaiguna, ez da errepikatuko, guretzat berandu da baina, ez da berriz gertatuko. Baina ikaragarria da. Nola da posible ikusten ez den zeozerka hainbeste kalte egitea? Emakume gaixoak. Lanean ibiltzen ziren erradiaktibitatearekin jakin gabe ere kalte egiten zietela. Pintzelak txupatuz gainera erloion orratzak hobeto pintatzeko. Ikusi eta ikutu ezin ditzazkegun gauza askok mina egin dezakete saioa. Begiratu gure inguruan. Maskarillak erabiltzen ditugu ukitu eta ikusi ezin dugun virus bat ekiditeko. Egia da. Nahi aldezute ikusi, ikutu ezin dezakegun zerbaitek mina egin dezakeen? Baina nire segin minik, ez? Ez. Beste esperimentu bat egingo dugu. Ai, bale. Badu bada, ea ba. Ea badakizuten zer diren bakizuten zer diren? A ber. Globoak, oso ondo. Eske... Eta badakizute zer dan hau? Kongresuetan erabiltzen den laser horietako bat. Bai, bueno, hau potenteagoa da, oso arriskutsua da, bai? Laser hau oso arriskutsua da. Galdera bat egingo dizuet. Bai. Ikusen dezuten noizbait filmetan ezpata laserrekin egindako borrokak? Bai. Piloa gustatzen zaizkit pelikula horiek. Ba, ezpata laser horiek ez dire benetazkoak. Laser argia delako. Eta argiak ezin du argiarekin talka egin. Ez dago talkarik. A ber, Mikel, guztio dakigu hori, Badakigu pelikuletan agertzen dena. Ez da egia. Bueno, baina honek ez du esan nahi laserra min egin ez dezakenik, Ja, saioa. baina ez da eta pena ematen dit. Bueno, lasai. Mira, esperimentu bat egingo dugu eta zu hola pozik jarriko zara, bai? Venga. Vale. Esperimentu hau oso arriskutsua da. Zuen laguntza behar dut. Beraz, laserrarekin gaudenean, mesedez. Zuen poltsiko magikoetatik betaurreko zati bat atera behar dezute? Ea ba? Oso ondo. Beste poltsiko magikoetatik beste betaurreko zati bat? Horrela. Holan elkartu eta laserrarekin gaudenean, mesedez betaurrekokin, bai? Nik abixatuko dizut, Bada espada, noiz jarri. Bai? Bai. Eta zu saioa, zure betaurreko bereziak dituzu. Mira, beta azka, niretzat. Zientifikoa gara, bueno. Ea ba, betaurrekoa jarri mesedez, oso ondo. Saioa hartu zazu puxika beltza, mesedez. Vale. Eta nire laserrarekin puxika lertzea lortuko dut. Beraz, piztu egingo dut, eta...
Betaurrekoak Beste kendu. susto, beste susto bat. Oso ondo, gustatu zaizu Bai, saioa? eta... Laserrak egin aldu? Bai, orain froga egingo dugu puxika txuriarekin. Hartu zazu. Ai, ez, hartu zu, ai, ni. Ondo. Ba, zuk laserra piztu, botoi berde horretan, oso ondo. Betaurrekoa jarri, mesedez. Eskerrik asko. Eta saiatu puxika txurie gusten. Ten tan taran tan tan taran tan tan ten tan taran ten Mikel eta apurtzen Mikele, timatu nauzu, zurgile trampa. Ez da trampa, Ez da zientzia trampa, da. claro. Zientzia, zientzia. Azalpena emango dizuet. Bai, eman azalpena. Laserra argia da. Vale. Eta puxika beltza kolore beltza zeukan. Kolore beltzak argia xurgatzen du. Eta laser argia denez, puxika alertzea lortu du. Baina oraingo honetan kolore txuriak ez du argia xurgatzen, baizik eta argia islatzen du. Eta horregatik ez du puxika alertu. Baina, zer gertatuko litzateke puxika txuriari boro beltz bat egingo bagenio? Ustuko da edo ez da ustuko? Zenbat pentsatzen duzute ustuko dela, altxatu besoa. Ba, ni ere bai. Vale. Eta zenbatek pentsatzen dute ez dela ustuko. Bueno, ba usten bada txalo bero bat, bai? Betaurrekoa jarri mesedez, oso ondo, Vale. eta saioa. Ez egin zu, eske ja pikatu naz. Ba, ni hasikoa naiz, betaurrekoekin. Vale. Tum tum wing tum blind this wing tum wing tum the sky wing tum blowing with the sky in the fly. Wing tum wing the flow tum one. Ai! Txalo bero bat, mesedez! Eskerrik asko! Hala! Baina, a ber, orduan, erradioaktibitatearekin antzera gertatzen da? Bai, Ui, erradioaktibitatearekin antzera gertatzen da, bai. Polonio eta radioatomoek laserraren antzeko izpi ikusezin batzuk igortzen dituzte. Osasunarentzat kaltegarriak izan daitezkenak. orduan ez dute zer ulertzen, Mikele, zergatik miresten duzen beste marikuri. Gauza txarrak egiteko balio duen gauza bat deskubritu zuen. Ni beti entzun dut, erradioaktibitatea bomba atomikoa egiteko erabilizela. Eta guda gaixotasunak eta horrelakoak besterik ez ditu erabiltzeko balio duela. Así que, oi, ez da zure makinak erradioaktibitaterik izango, ezta? Ez. Utsi da ikusten bada, ezta? Ezin duzu barneko funtzionamendu ezin dizut erakutsi saioa. Bai, Eta ez da txarra ala ona. Arriskutsua bai, baina ez horregatik txarra. Eta gainera aurkikuntza askotarako balio izan zuen. Adibidez, X izpiak. Horrekin zer ikusirik aldo? Bai, X izpiak begiz ikusi ezin daiteken edozer ikusteko baliogarriak dira. Adibidez, zure eskeletoa. Itzen, eta marikurik horretarako erabili zuen? Bai, antzerkia gustatzen zaizu? Bai, pillo, gainera eski oso naiz. Antzerki txiki bat egingo dugu, bai? Vale, flipatuko duzue. Imaginatu hemen dagoen jendea, zientifiko hauek, Bai, ba, publikoa dela, antzerkiko zaila izango da publikoa. baina, Bai, ona izenez, imaginatu. imaginatuko dut. Imaginatu zu zarela mediku bat. Vale, zerraza. Zure tresneria berezia emango dizut, bai, Vale, saioa? eman. Ondo da. Eta zu imaginatu ni naizela aktoresa bat, Luis Etrosneri, vale? tripako mina dudan aktoresa bat. Zaila izango da hori. Bai? Hasiko algara? Itxaron. Brr. Banago. Ondo. Bat, Bai, bi, hiru, action! Ai, tripako mina dudan aktoresa bat naiz. Ai, Tira, zer izango duen pertsonanek Stravinsky sindromea, lupusa, gantzontziritis, ikusiko dugu X izpiekin. Ai, tripako mina Ia. Ez, lasa. Gehiago faltu zenuen atzo, tripako mina besterik ez da. Gehiago murtxikatu behar duzu, Bai, bueno, lasai, Itzi behiak eta laster sendatuko zara. Zerraro den, eskau. Eta horrela izaten zen. Marikurik hainbat pertsonen bizitza salbatu zuen. Benetako heroia bihurtuz. Superman bezala. Zer Superman? Superwoman bezala! Egia da, Superwoman. Baina, aizu,
Superwomaneri gauzak ondo egitean, sariak ematen dizkiote, txaloa jasotzen ditu, berak ez zituen jaso. Bai, ikusi nahi aldezu. Bai, klaro. Bale, ba. Nobel saria. Nobel saria. Bai! Nire makinari azken bidaiatxo egiteko energia geratzen zaio. Zatozanea, saia. Bai. Jarri eskua nirearen gainean. Bale? Bat, bi, hiru, piztu! Estokolmo, 1903ko urtarrila. Pierre Curie agurgarria. Estokolmoko Nobel sarien akademiatik idazten dizugu. Zure ikerketen berri izan dugu, eta zientziarentzat aurrera pauso ikaragarriak direla uste dugu. Doministiku, ene bada zaindu zaitez gizona. Barkatu. Erradioaktibitatearen inguruko zure ikerketengatik, Nobel sariarekin zure lana opatzea erabaki dugu. Zure erantzunaren zain, Nobel sarien komitea. Magi, etorri hona. Nobel sari emane digati, baina ez dago zugi izenik. Baina niri zariak ez zaita xola, Pierre. Nik lanean jarraitu nahi dut. Ikerketak egiten jarraitu. Mundua bebat utziz. Ireneri mundua bebat utzi behar diogu. Baina ez da bidezkoa. Ez zaituzte izendatzen ere. Lana ni bakarrik egin izan balu bezala. Lana biok egin dugu. Talde bat gaga. Baina badakigu akademiak matxistaz betetako komiteak daudela. Berdin du. Zugi ematen ez badizuten nik ez dut jasoko. Eta hori datxiko diet, bai hori xe. Baina, Pierre... Ez, Magi. Munduak izan duen pertsonarik argiena zaga. Kimikagako eta fizikagako doain berreziat dituzu eta gaiko hauek ez diga hori ikusteko gai. Ze pentsatuko luke irenek nagusitan bestela. Ez. Biok jasoko dugu zagia. Eta ematen diguten digoarekin laborategi handi eta moderno bat egaikiko dugu. Eta aurten, fizika Nobel saria beraz, Henry Becquerel, Pierre Curie, eta Marie Curierentzat. Irene arregongo da zutaz. Eta etorriko den Eba txikia ere. Pierre. Nire Pierre. 5 urteia da gurdi horrek harrapatu eta hil zintuenetik. Ezin dut sinetxi laborategian ez egotea. Baina lasai dena ondo doa. Irene, laborategian lan egiten du. Ona da Pierre ikaragarria, zientzilari askoz baino bizkorragoa. Eta Eba txikiak, laborategitik ihes egin du. Ameslari bat da Pierre. Egun guztia ematen du pianoa jotzen eta inguruan duena behatzen. Eta Pierre, 2. Nobel saritatik idatzi ez dakiz zentzurik duen, baina hartuko dut bai. Eta mundu hobe bat egiten jarraituko dugu Irene, Eba, eta hirurok.
américain de radiologie et de la Société américaine de radiologie pour le témoignage d'estime qu'elle m'a apporté ici et auquel je suis extrêmement content. Merci beaucoup, madame. Mikele, hortik alzaude? Bai, karagarria da, Mariren bizitza. Bi Nobel, bi alaba, senarra horrela hiltzeare, gurdi batek harrapatuta. Mikele! Makinari energia gehiago geratzen zaio beste bidaitxo bat egiteko? Zuek ez alduzue kuriositatea jakiteko zer demontre duen makinak barruan? Zientziaren izenean hitz egiten du denbora guztian, baina... Saioa, ez direki makina mesedez, saioa. Mikele, hona etorri zara zientifiko zinela zan, ez kriston makina duzula, eta nola funtzionatzen duen jakiteko eskubida daukagu. Bai, baina ez direki, saioa, mesedez. Emango izuna, ez direki, Baina utxik dago? Zelan da hori? Nola funtzionatzen du zure makinak, ba? Ez alzara iruzurgile bat izango, ezta? Ez naiz iruzurgia, baina... Esaten duen banik, ez zara zientzialaria, eta nola begiratuko diet orain aurpegira etorri diren zientifiko guztiei, Nola esango diet, dana gezurra dela, urrunetik ertorri dira kongresura zure asmakuntza ikustera eta zure asmakuntza ez da ezer. Kele? Saioa, kongresua gezurretazkoa da. Zer? Bai, kalean zerki bat da, nik antolatu dudan kalean zerki bat, soilik. Eta Charlie, eta Richard ezigo bezua, Eta Henry, ez. Publikoa da, saioa, bai, publikoa antzerkia da. Nik emakumeak zientzia lan egiteko gaitasuna eta egiten dugula azaldu nahi nuen. Marie Currieren historia azaldu era simpatiko batean, baina porrot egin dut. Eta zuden ondatu didazu. Ni baliozko pertsona izan nahi dut Marie Curie erantzera. Mikele, hau dena zuk antolatu duzu? Ni engainatu nauzu hona orkesle etortzeko dena montatu duzu, publiko guztia bildu, esperimentuak, Marie Currieren historia irakurri, esaneratu eta modu bitxonetan kontatu gainera? Bai, sentitzen dut. Hasieratik izan da dena antzerkia? Bai, sentitzen dut. Mikele? Sentitzen dut. Kriston meritua duzu! Zer? Ba, ikaragarria dela egin duzuna. Zu ezjakintasunarekin bukatzeko makina bat asmatu zenuela zan. Jakin mina pizten duen eta gaur lortu duzu. Guztion jakin mina piztu duzu, Mikele, zorionak, zure makinak funtzionatzen du. Baina kutxa bat besteik ez da, saioa. Orain badakigu Marie Curie nori izan zen, eta gogoa piztu diguzu gehiago jakiteko. Erradioaktibitatea zer den ikasi dugu, esperimentuak egin ditugu, puskerrek eta guzti bota ditugu zientziaren izenean, Ba, ikaragarria da, Ikaragarria da piloa gustatzen zait zientzia eta orain etxera heltzean, Marie Curieren inguruko informazioa eta zientzia eta gauza pilo bilatuko ditut. Benetan jakimina piztea lortu dudaula uste duzu? Bai. Eta itxaron, Witximiozu. Makinari oraindik geratzen zaio energia pizka bat gura azken azkenengo bidaia egiteko. Guazen? Bai, abere, jarri eskua. Ba, bi, hiru, piztu! Wow! Marie Curie gaixorik hiltzan, bere lanean jasotako erradioaktibitatea zela eta. Bi Nobel sari irabazi zituen lehenengo pertsona izan zen, baina emakumea izateagatik bere garaian ingurukoen gutxiespena jaso zuen. Bere alaba nagusia Irene kimikako Nobel saria ere irabazi zuen. Bere alaba gaztea Eva kazetaria izan zen eta berari esker heldu zaigu Marie Curieren istorioa. Izan zaitezte nahi duzuena. Kimikari! Fisikari! Aktore! Pianista! Denak piztu dezakelako barnean duzuen energia! Bidean ukatu gintuzten, debeku eta trabak jarri zizkiguten. Itzaletan lanean, ibiltzen ginen, baina ekinaren ekinez aurrera egin genuen. Badugu zer asmatu, badugu zer sortu, badugu zer ikertu, piztu. Piztu! Horakoak! Piztu!
sortu, badugu zer ikertu, badugu zer piztu. Piztu, piztu, piztu zientziaren argia. Piztu, piztu, emakume honen erdia. Txalo, mazen ba! Eskerrik asko gure arduradunarentzat saioa, mesedez txalo bero bat! Eskerrik asko! Txalo bero bat, Mikelerentzat, gure Marikuri! Txalo bero bat, gure Marikuri eta bere senarrarentzat, mesedez. Eta txalo bero bat, Ipatia, Rosalín Franquin, Marian Pierret eta emakume guztioi, mesedez. zientzialariak, aktoreak, pianistak, Eskerrik. guztientzat. Eskerrik asko guztioi! Piztu, itzaletik argia. Agur, agur! Batera, piztu dezagun gure energia. Piztu, piztu, beldurrik gabe goaz mundu argitzera. Denok batera. Piztu, piztu, piztu zientziaren argia. Piztu, piztu, emakume honen ergia. Eskerrik asko! Eskerrik asko.